Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saioaren beste atal berri batera. Gaurkoan baso eskolak izango ditugu hizpide. Baso eskola kontzeptua ez da gaur goizekoa, Danimarka inguruan sortutako kontzeptua da, 1950 hamarkadan. Euskal Herrira beranduxeago heldu ziren, Ekoguneak datua badauka 2016 inguruan hasi zirela baso eskolen proiektuarekin, baina gero izan zuen indar puntu bat pandemia garaian oso agerikoa izan baitzen, aire librearen eta mugimenduaren onurak eskoletan ere. Urte batzuk pasa dira ordutik eta zenbait eskolak barrurako bidea hartu dute berriz ere, dira gaurkoan baso eskolak izango ditugu hizpide bere osotasunean eta horretarako Maialen Sistiaga du gonbidu da. Ongi etorri Maialen. Eskerrik asko. Tira, aipatuko dugu biologian doktorea eta EHUko irakaslea zarela egun, urte askoan Ekogunetik baso eskola proiektuak bideratu eta gertutik ezagutu dituzuna, ez dala? Bai, hala izan naiz. Eta lehen ere aipatu dugu Danimarkan sortutako kontzeptua dela, 70 urte pasa dira ordutik, eta naiz eta hemen beranduago sartu izan dutela bilakaera bat, ia hamarkada bateko bilakaera izan dute, ez da nola ikusten dituzuen, nola ze ibilbide ikusi izan diezun, edo... Bai, nik ala ere igual apunte txiki bat bereiziko nuke baso eskola zer den, eta baso eskola ekimena, ze, batez ere hortaz hitzengo dut, bigarren hontaz nik, badaude baso eskola puruak edo, egunero ikasleekin jardunaren euneko kanpoan egiten dutena, kanpo espazioetan, normalean basoan, eta gero baso eskola ekimena da, Kutxa Fundazioan 2016an abiatu genuena, eta egia da, 2016tik ona bilakara polita izan duela. Egia da ere pandemiakin gorakada txiki bat izan zuela. Enuke esango igual berakada hori hainbeste nabarmentzen denik. Nik uste dut eta igual kurrikulum berriak ere hortan lagundu digu, geroz eta zabalduago dagoela kanpo espazioen erabilera ikastetxeetan, ez da gero itzengo dugun igual zetraba dauden ere hori gertatu izateko, baina 2016an hasi ginen pilotaje txiki horretan 3 ikastetxerekin, eta egun Kutxa Fundazioaren baso eskola ekimen honetan daude 38 ikastetxe sartuta. Eta horri gaitu zaizkio, beste aire zabaleko hezkuntzan dauden bestelako ekimenak ere, urmaela erabiltzen duten ikastetxeak, edo baratze erabiltzen dutenak, orduan. Nik uste dut, ari direla eskolak pixkanaka kanporazko bidea egiten. Ala izango da, ez da izango baratza egiten hasi ziren zein beste gero ja belarra janda daudena, baizik eta gehiago irauten duela. Hori izango da, baso eskolak baduelako onura interesgarririk, edo ze aukera eskaintzen ditu bintzat hezkuntzari begira, ez laguntzen duen basoan egoteak kontzentratzen, erlaxatzen? Frogatuta dago baso eskolak orokorrean eta kanpo espazioekin kontaktu jarraiak onurak dituela gure ongizatean, orokorrean, gizakion ongizatean, eta noski ikasleen ongizatean ere. Onura horien artean aipatu dituzu, onura fisikoak daude, onura kognitiboa daude, kontzentrazio handitu egiten da, lasaiago egoten gera, onura fisikoi dagokionez, bihotz zaupadak hobetu egiten dira, arazio garradio baskuela gutxiago daude, Baina gero, badaude, egun bizi dugun klima larrialdi egoera honetan ere garrantzitsuak diren onura batzuk, eta da, azkenean ikasle horiek, eta irakasle horiek ere, eta gizarte orokorrean ez bada naturatik gertu sentitzen nola zaindu ezagutzen ez dugun zerbait, Eta bizigun krisialdi garai honetan, ikusi dugun gauza garrantzitsuenetako bada, ikasleek naturarekin kontaktu jarraia dukatenean egiten dutela haien ikuspuntu aldatu, Igual ikasturte hasieran hasten dira antropozentristagoak izaten, honek esan nahi du, gizaki erdigunean kokatzen dutela, zuaitza garrantzitsuak dira gizakiontzako frutak ematen dituzelako adibidez, eta ikasturte bukaeran, ikuste dute, naturaren garrantzia
ez bakarrik izakiaren ikuspuntutik, baizik eta gainontzeko izaki bizidunen ikuspuntutik ere, ez? Zuaitza garrantzitsua dira, bizidunok oxigenoa behar digulako eta zuaitzen bidez lortzen delako, ez? Beraz, badaude norberak somatu ditzazken onura fisikoak eta psikikoak ere, baina gero baitak taldetasun bati ere egiten diotenak ere, taldetasun zabalago bati. Bai, hala esango nuke. Azkenean, eta basoak eskaintzen duen beste gauzetako bat ere, azkenean nik uste dute eskubide berdintasuna dela, ez? Pasaden otsailean argitaratu zen Haurretan Nerabeen lege berria, eta bertan 37. artikuluan adibidez jasotzen da, ume guztiek, Haurretan Nerabe guztiek, eskubidea daukatela naturarekin kontaktu jarraia izateko. Orduan, eskolatik bultzatzen denean horrelako ekimen bat, izan baso eskola, izan urmaela edo, naturarekin kontaktu jarraia eskolatik eskaintzen denean, ari gara ume guztiei eskubide berdintasun hori bermatzen. Ze bestela gertatzen dena da askotan naturarekin kontaktu jarraia daukaten ikasleak edo ume hauek direla, familia kontzientziatuetatik datozenak, ez? Eta igual justu ikasle zaurgarrienek edo behar gehiago daukatenek, batez ere kontziliazio zailtasunak izaten direla eta zailtasun gehiago dituzte naturarekin kontaktu jarrai hori izateko. Baso eskoletan ikusi du, holari gara eta badirudiri dela basura joatea eta kitxo, eotea, baina ikusi dugu askotan proiektuka funtzionatzen dela. Zertan balio dezake baso eskola batek edo ze proiektu landu daitezke, ze lanketa egiteko bide ematen du? Egia esan, naiz funtzionatzeko modua ezberdina izan ikastetxearen barruan eta basoan, ze azkenean ez dugu lertzen klase tipiko bat ematea basoan, ez da hori baso eskolak egiten duena, ez dira mailak eta aulkiak kanporateatzen eta klase bat ematen, baina bai oinarrian kurrikulum bera dagoela. Eta bai oinarrian hartzen dela ere eskolaren funtzionatzeko modua. Orduan egiten dena da, nolabait, kurrikulumeko eduki horiek basora atera. Bai garrantzia handia ematen zaiola jolas libreari, batez ere etapa goiztiarrenetan, aurrezkuntzan, ze azkenean basoan jolas librea egitearen bidez ikusten da ikasleek ze interes daukaten, ez? Eta gero interes horiek baliatzen dira proposamen kurrikularrak egiteko, ez? Eta proposamen kurrikularrak ez bakarrik zientzietakoak, ez? Askotan igual bada dagoen uste oker bat, nik uste dut basoak eskaintzen duena dela hezkuntzarako testuinguru erreal eta testuinguratu bat, ez? Eta orduan kurrikulumeko arlo guztiak lantzeko baliabide aproposa izan daitekela. Alegia, basora ez dagoela, zertan biologia ikastera joan. Hoixe. Eta adibide batzuk jarriko zen izkiguke? Begira, jarriko izuet adibide bat, duela urte batzu gertatutakoa, Olaberriako eskolan, basoan zeudela orkatzak agertu ziren, eta aurrak antzeudela, gertutik ikusi zituzten orkatzak, eta inpaktatuta galitu ziren, ez? Batzuk lehoiak eta, gertutik ikusita, ez? Eta orkatzen bidez, gero lanketa egin zen eskolan, ez? Ikusita horrelako eragin potentea izan zuela haiengan, orkatz oinatzak ikusi zituzten ja basora bidean zijoaztela, eta orduan batzuk ezagutzen zituzten. Eta hasi zirenez, hipotesiak egiten, zeren oinatzak izan zitezken, ze animalirenak, eta gero balio izan zuen eskolan adibidez lantzeko orkatzen inguruko gauzak, hau zientzia izango litzateke, baina gero neurriak hartu zituzten, matematikak ez, orkatzaren oinatzen tamaina eta beste animalia batzuen oinatzen tamaina. Intzuten adibidez orkatzen migrazioak ote zituzten ikusi, kasu honetan ez zituzten, baina beste animali batzuen migrazioakin ikusi, geografia eta historia landu, ere bai. Migrazioak egiten zituzten animaliak nondik zeto zen, klima larrialdiarekin loturak, ez, migrazioiek aldatu egin ziren edo ez. Orduan, nik uste dut eduki asko lantzeko momentuak ematen direla basoan, kontua dela eduki hoiei gero jarraipena nola eman asmatzea, ez? Zenbateraino dago prestatuta hezkuntza sistemak gelaz kanpo funtzionatzeko?
Nik uste dut borondatea badagoela, eta lehen esan duan bezala kurrikulum berriak errestasunak eman dituela horretarako, ez? Kurrikulum berrian bai adibidez jasotzen dela aurrezkuntzako printzipio pedagogikoetan, eta ordutegian naturarekin kontaktua jarraia izatea alegindu beharko zirela eskolak. Borondatea badago, gero egia da, traba batzuk ere izaten direla, ez? Justo pasaden ikasturtean, Kutxa Fundazioko baso eskolen sarean zeuden 38 ikastetxeoi galdetegi bat bidali zitzaien traba horiek pixkatzen ziren jakite asmoz, eta ideia nagusi batzuk atea ziren, zailtasun nagusienen artean beti egoten dira baliabide pertsonalak, ez? Askotan zuzendaritza taldeek edo espezialistek edo bestelako profesionalek bete behar izaten dituzte gutxieneko ratioiek, ikasle taldeak oso handiak direlako, edo beste arazotako bat izaten da adibidez formazioarena, ez? Guk baso eskola ekimena martxan jarri nahi duenean ikastetxe batek, Kutxa Fundaziotik proposatzen da ibilbidetxo bat, ez? Ibilbide horretan lehenengo urratsa izango litzateke baso eskola zer den aurkeztea, eta gero klaustro batean irakaslegoari, familiei, eta gero behin proiektuan aurrera egitea erabakitzen dutela irakasle guztiak formazioa jasotzen dute. Formazioa naturaren ezagutzan ingurukoa, formazioa jolasa naturan nola ematen den, orientabide batzuk, ez, baso eskolaren ingurukoak. Eta egia ikastetxe guztiak jaso izan duela formazio hori, baina gero realidadea da urtero eskoletan ordezkapen asko daudela. Orduan urtetik urtera ere irakasle berri asko iristen dira formazio hori gabeak, ez? Eta hori izaten da beste arazoetako bat hezkuntza sistemaren barruan ordezkapen horiek, baliabide faltak, eta egiten dutena da basora ateratzen diren irakasle kopurua izatea askotan gustatuko litzaiekena baino baxuagoa, eta gainera formazio gutxiago duena eskolek nahiko luketena baino ordezko asko daudelako, ez? Naiz eta transmisioa normalean egiten den urte batetik bestera. Gero baliabide materialak, ez? Egia baso eskolara ateatzeak ez duela material askorik eskatzen, baino funtsezkoa da, ez dut aipatu, baino printzipio eguraldi txarrarekin ere atera egiten dira. Eguraldi txarra, kakotxa artean ulertuta, guk uste dugu ez dagoela eguraldi txarrik, dagoena da arropa desegokia, hau da Eskandinavian eta asko erabiltzen den esaldi bat. Orduan, arropa egokia erosi behar da. Eta arropa egokia erosten dute edo familiek edo eskolak, ez? Familiek eroste dutenean, hor ezberdintasunak ematen dira aurren maila sozioekonomikoaren arabera, eta eskolak eroste dituenean askotan ere baliabideak mugatuak dituzte eskolak, diru laguntzak eskatu behar dira, eta hor burokrazian ere denbora asko ematen dute. Eta, atera da, eguraldiaren gaia, hori izaten da hirugarren zailtasuna, ez? Oraindik ere ez dugula kulturarik, Eskandinaviako herrialde askotan egon daiteken bezala, egun euritsuetan kanpo ateratzeko, beti ere alerta meteorologikorik ez baldin badago. Eta, askotan batez ere familiek traba jartzen dituztela, ez? Eguraldi euritsuetan kanpora ateratzerako orduan, ez? Edo eguraldi hotza dagoen egunetan, ez? Eta, horiek izaten dira zailtasun nagusiak. Gero bestelakoak ere badaude, ez? Presio kurrikular, batez ere etapa aurreratuenetan, ez? Aurrezkuntza, basora astean behin goiz bat eta basoan egotera ondo, nahiz eta eduki kurrikularrak landu egiten diren, baina igual aurrezkuntzan ez dagoelako presio hori, baina jalen hezkuntza zitzeiten hasten garenean, beste kezka batzuk sartzen zaizkio batez ere familiei, ez? Ikasiko aldute, basoan goiz oso bat eman da ikasiko aldute, eta kurrikulumeko eskakizun horiek lortuko aldituzte hainbeste denbora kanpoan eman da, ez? Irisgarritasuna, basoa denentzako alda. Eta mugikortasun arazoak dituzten ikasleentzako zer, ez? Horre, ustut argiako pasaden aldean bazegola artikulu bat horren inguruan, baina, elkarlan politak eman dira, adibidez, kemen kirol egokiturako taldeak utzi izan dizkigu joel eta aulki batzuk, aulki egokitu batzu dira mendian ere erabili daitezkenak. Eta, nik uste dut
traba nagusiak bai, hoiek izaten direla. Zer horrek egin duzu galdera eta errepikatu egingo dizut, pixka sakontzeko, ze egia da, argiako azkeneko aldean ere, aurreko alde batean agertu zela horri buruzko ikerketa, baina lehenengo etortzen den ideietako bat ere hori dela, ez? Basoa irisgarria ote den, denontzako, baina beste mugikortasun arazoak dituzten arentzako, edo bestelako, ohikotasunetik ateratzen direnentzako, irisgarria da basoa. Irisgarria izan daiteke, baina ez eta aipatu, normalean eskola batek baso eskola ekimenean parte hartzea erabakitzen duenean, proposatzen den ibilbide horretan egiten den beste behaketatako bat da, basora joan aurretik, basoa aztertu egiten da, ikuspuntu pedagogiko batetik aberatsa ote denez, jokorik emango alduen eskakizun kurrikular hori guztiak betetzeko, basoa seguru haute denez, ez da hon eroriko den adarrik edo kimaketaren bat egin bar badea, askotan txarrantxare egoten da basoaren esituran inguruan, eta egokitzapenak egin beharrote diren segurtasunari dagokionez, eta hirugarren puntua behiratzen dena da irisgarritasuna. Irisgarritasun unibertsale bermatuta omen dagoen basora. Eta ez baldin badago egokitzapenak egiten dira horretarako, ez? Orduan zailtasunak edo mugikortasun zailtasunak dituzten aurrentzako ere nolabait irtenbideak bilatzen dira, izan daitezke joel eta ulki hauek, izan daitezke basorako sarbideak moldatzean nolabait, eta gero bestelako aniztasun funtzionala daukaten ikaslentzako askotan baso altxor bat izaten da. Are gehiago, beste herrialde batzuetan lehentasuna ematen zaie ikasle zaurgarriei basoaren erabilera egiteko, ez? Autismoa daukaten ikasleentzako adibidez, zarata maila asko jaisten da basoan, eta da eskertzen duten gauza bat. Nik uste dute, eta lehen aipatu dutez, ikasle zaurgarrienak direla askotan basora irisgarritasun baxuena dutenak, ez? Eta are gehiago horrelako kasuetan mugikortasun arazoak dituzten ikasleetan, adibidez ematen da askotan arratsaldetan agenda izaten dutela beteta fisioterapia eta horrelako kontuekin, ez? Orduan eskolatik baimentzen zaienean basora iritsi alizatea dago Madrilen proiektu bat oso polita, naturaleza inklusiba deitzen dena, sortu zuten hain zuzen familia talde bat, aniztasun funtzionala zukaten seme alabak zituztenak, eta asko landu dute gai hau, ez? Eta justu esaten dute izaten direla naturarekin kontaktu edo behar gehien izaten duten aurrak izaten direla, ez? Justu hain zuzen azaldutako arrazoi hauengatik. Bada beste kontu bat eta, izan daitekeena irisgarritasuna bat, eta bestea mugimendua da, ze gelan barruan eskotan geldirik egotea edo eskatzen da, eta kanpora irten dakoan, eta kasunetan basoa mintzat mugimendua izango litzake alderak etako bat, baina ez dakit, mugimendu hori librea da, erabat libre mugitzeko aukera daukaten, norberak nortu berlitu arriskuak, ez da hain librea ere basoa mugitzea edo badaude pauta batzuk. Bai, egia aurrezkuntzan oraindik, gaur egun nik uste dut aurrezkuntzan mugimendua desente baimentzen dela, ikastetxeen barruan ere, orduan igual ez dago horrelako aldaketarik. Lehen hezkuntzan eta bitxia da, kurrikulum berriak adibidez, heziketa fisikoaren arloan jasotzen du orain, naturarekin kontaktu hori, ez? Lehen hezkuntzan eta oinarrizko hezkuntzan DBH-en ere soinketa kanpoan egin barko genuke eta terreno irregularretan gutxi gora bera hau da kurrikulumak esaten duena, ez? Orduan mugimenduarekin erlazionatzen dela kanpoko hezkuntza hau, librea izan daitekela, baina noski beti araua daude. Eta arau zorrotz batzuk jartzen dira beti saioen hasieran, ikasleen ongizatea bermatzeko eta noski naturgunearen ongizatea bermatzeko ere, ze asko behiratzen diogu ere eremua ez kaltetzeari eta eremuarekin harreman estua eta errespetuzkoa sortzeari, naturarekin errespetuzko jarrera bat sortzeari,
Eta arauak izaten dira horrelakoak, baina gero, esan bezala ez, ez da dena libre, momentu libre horiek irakasleok erabili beharko genituzke, gero proposamenak egiteko eta ateatzen den guzti horretatik zuku asko erauzten altzaiola honi guztiari. Aipatu duzun kontuetako bat bada presio kurrikularrena batez ere adinean gora doazenean. Badago puntu bat nun baso eskola hauek oraindik ez ziren erabat balietxiak edo etzaien aitortzen erabat duten funtzioa eta balorea? Baliteke baietz, esango nuke baietz, eta nik uste dut ala den kasuetan izaten dela ez delako ondo ulertu, ez? Baso eskola ikusten delako kanpoan, eske gainera nik uste dut Euskal Herrian tradizionalki ala izan dela, ez? Naturara irterak izan dira txangoak, txango ludiko hutsak, ez? Eta oraindik ere agian ikuspuntu hori badago, basorate atzen gera jolastera eta ez dago bestelako lanketariko horrez. Eta askotan igual familiak gera ala ikusten dugunak, ez? Nik uste dut gure igual zailtasunetako bat ere izango dela horrekin, ikuspuntu horrekin puskatzea, ez? Bale, mendira goaz, mendira txango bat egingo dugu, baina astero egingo dugu eta ez da txango ludiko hutsa. Benetan lanera goaz, kompetentzien lanketa hori egitera goaz, ez? Eta esango nuke presio kurrikular hori badagoela gehiago lehen hezkuntzan, azkenean igual aurrezkuntza alde batetik ez da derrigorrezkoa, eta lehen hezkuntza eta zer esanik ez dira derrigorrezko bigarren hezkuntza derrigorrezkoa da, eta gainera eskatzen zaizkie ikasleia urrengurratxea juteko ez, LH-tik DBH-era pasatzeko edo DBH-tik batxillerera pasatzeko mugarri batzuk izan ditzaten, eta beti bildurra dago ez, basora astean behin jundan mugarri horiek lortuko aldituzte, nik uste dut baso eskola ondo egingo balitz lortuko liratekela, eta nik uste dut gehienetan ondo egiten dela eta lortzen direla. Maialen Siestia, ondo eruditzen bat zaizu, hementxe untziko dugu. Eskerrik asko baso eskolen inguruko hainbeste jakintza gurera ekartzeagatik, eta horituko garazutaz baso eskolez gain, baso lantoki ez hitz egiten denean, ez? Gure matxin hasi da kanpoan lanean, baina guri pauso txikiari geratzen zaigu. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko. Eta entzule, zuri ere eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu gaurko saioa ere argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzula ikusgai, eta datorren saiora arte hementxe gortuko gara. Ongi izan.